idazkaritza teknikoak ekartzen zuen hemen aurrean egoten ziren izenen zera horiek, baina nik neuk esango dizkizuet. Nire ondoan Izaskun Landaida Anderea, Emakundeko zuzendaria, eta Eudelekin batera, Emakunde eta Eudelekin biak batera, baseskola proiektua bultzatu izan dugu hasieratik. Beraz, gure partaide baliotsuenetakoa daukagu. Eta Eudelen izenean gurekin daukagu Koldobike Olabide, ondo esan dut. Olabide, Legazpiko alkate Andrea eta Eudeleko batzarderagileko kidea baita ere. Eure emango diet hitza jardunaldiari hasiera emateko. Eskerrik asko. Atxaldeon guztioi, oso pozik nago Gipuzkoako emakumezko hautetxeei aurrera egiteko aukera hau dudalako. Alkate gisa oso pozik nago eta Eudelentzat ere oso pozgarria da Gipuzkoako emakumezko alkate eta hautetxeekin elkartzea gure udalekin agintaldi berri honen hasieran. Eskerrik asko, beraz, guztioi Virginia Woolf Baske Eskola etortzeagatik. Jakin badakigu eguneko lehentasunak kudeatzeak zer dakarren. Gure udalen zereinez jositako agendarekin magia egin behar deu eta gainea hori guztie gure bizitza arruntarekin eta familiaz arduratzearekin uztartzen ahalegindu behar deu. Guretzako gune honetan Virginia Woolf Baske Eskolan elkarrekin topo eginez eta norgaren ikusiz indar handia hartu deu. Hain zuzen ere, emakumezko hautetsi gisa gure gela elkarrekin eraikitzeko gaude hemen. Euskal Autonomia Erkidego udalen etapa berri honetan hain zuzen ere. Udal agintaldi berria aukera ona da gauzak aldatzeko. Azken hauteskunden ondoren, kota orekatuagoa lortzeko norabide egokian goaz. Zerrendak gizonen eta emakumezkoen artean banatzeari dagokionez. Euskal Autonomi Erkidegoan gaur egun 1225 emakumezko hautetsi gea. Horietatik 275 gipuzkoarrak eta horietako 28 alkate. Emakumezko hautetxiok Euskal Autonomi Erkidegoko hautetxien 46,3%koak gea. Aurreko agintaldian baino 4,6% gehiago. Hala ere, emakumezko alkateok ez gea 30% iristen. Hau da, 254 udaletik, emakumezkoak Euskal Autonomia Erkidegoan 74 alkate gea. El nuevo mandato municipal es un mandato de oportunidad. Tras las últimas elecciones, hemos avanzado hacia cotas mayores de equilibrio en el reparto entre hombres y mujeres. En la Comunidad Autónoma de Euskadi actualmente somos 1.225 mujeres electas. De ellas, 465 en Guipúzcoa y 28 alcaldesas. Las mujeres representamos el 46,3% de los cargos electos de Euskadi, un 4,6% más que en el mandato anterior. Las alcaldesas, sin embargo, no llegamos al 30%. Necesitamos más mujeres que gobiernen para que las mujeres cuenten más, contemos más. Es necesario que empecemos a normalizar el legítimo y necesario trabajo político de las mujeres en todos los niveles, especialmente en el ámbito local, que es la base de la democracia. A la vez, es necesario tomar medidas positivas concretas en las instituciones como en los partidos, para contrarrestar los obstáculos que las mujeres tenemos, tanto para la entrada como pertenencia en los puestos políticos. Era berean, emakumezkoen aldeko neurri zehatzak hartu behar ditugu, bai berri erakundeetan, bai alderdietan. Emakumezkoak ardura postu politikoetan sartzeko eta geratzeko ditugun eragozpenak gutxitzeko.
Herriagintari gisa, badakigu eremu horretan oraindik ez gehala gizonezkoen baldintza beretan mugitzen. Emakumezkook ikusi izan dugunez, orain gaude politika eremuan neurri handi baten gizonezkoen neurrira dago eginda, eta ez du ematen erraz aldatuko denik. Hemen gaudenok, ederki dakigu hori, udaletan izan dugu gure eskarmentuan oinarrituta. Barruan egotea eta egin ahal izatea ez die kontu bera. Oain iristeko eta bide horretan jarraitzeko, goiari eutsi behar izan diogu ekinaren ekinez. Gure arauak sortzen nahi die elkarrenganako konfiantza eta laguntza sustatzeko. Virginia Woolf, Baske Eskolaren moduko laguntzarako sareak erabili behar ditugu. Horrela, talde moduan eragina izango dugu banako jardueratik abiatuta gure ahalmena handitu eta politika egiteko beste era batzuk egon daitezen. Gainea, era honetan eutsi ahal izango diegu berdintasunen asko bidean eta emakumezkoek jasandako indarkeriaren aurkako borrokan aurrea egiteko aukera eskainiko diguten aldaketei. Berdintasuna oinarrizko eskubidea izateaz gain, ezinbestekoa da herritar guztiak gizartearen kide izateko. Hasi gaitezen gaur bertan, ongi etorri Virginia Woolf Baske Eskolara. Empecemos desde hoy y dándos la bienvenida a Virginia Woolf Baske Escola para trabajar en la igualdad como derecho fundamental y como paso imprescindible para la inclusión de todas las personas. Lo que tenemos es un reto y 3 objetivos. En esta jornada tendremos oportunidad de profundizar en los 3 objetivos prioritarios de la red. El primero, las alianzas. El segundo, la influencia política. El tercero, la agenda común y transversal. En las alianzas, Baske Eskola promueve y facilita las alianzas entre las electas más allá de nuestras diferencias ideológicas, de nuestra experiencia política o del tamaño de nuestros municipios. En la influencia política, si cada vez somos más, en coherencia debemos ser más influyentes. Nuestra opinión cuenta cada vez más en la toma de decisiones y en todos los ámbitos de la vida política. En los plenos municipales, en las juntas de gobierno, en las comisiones, en los consejos ciudadanos, en todas partes. Para ganar influencia tenemos que diseñar juntas un liderazgo a medida, un lenguaje y discursos propios para acercarnos a los temas que preocupan a nuestra ciudadanía y especialmente a las mujeres y sus colectivos. El tercer objetivo es la agenda común y transversal. Entre todas y todos estamos consolidando la igualdad como una agenda común y una estrategia transversal en la gestión municipal. En gran medida, los ayuntamientos vascos estamos comprometidos con la igualdad y la lucha contra la violencia hacia las mujeres. Tenemos que seguir avanzando en esta agenda, en los ayuntamientos y en la sociedad, para generar cambios que contribuyan a la igualdad efectiva, consolidando los logros conseguidos para evitar dar ningún paso atrás. Desde la igualdad podemos avanzar hacia unos municipios resilientes, inclusivos y sostenibles. Desde Baske Eskola podemos contribuir con los objetivos de desarrollo sostenible, en concreto con el objetivo número 5, que dice lograr la igualdad entre los géneros y empoderar a todas las mujeres y las niñas. Quedémonos con esta frase. No es solo un derecho fundamental, sino la base necesaria para conseguir un mundo pacífico, próspero y sostenible. Eskerrik asko, y cedo la palabra a la directora de Emakunde, Izaskun Landaida. Bueno, arratsaldeon guztioi, lehenik eta behin Emakunderen izenean, ongi etorria eman, Gipuzkoako hainbat lekuetatik etorri zareten emakume politikariei. Benetan plazerra da hemen egotea, eta zentzu horretan eskerrak eman Eudeleri, Eukene, Koldobike, 2005 urtean, berdintasunerako legea onartu zenetik, aliantza estrategikoa egin genuen Eudelekin, Eudelek eta Emakundek, eta hortik hainbat proiektu sortu dira, eta hauetako bat Baske Eskola da. Horrexegatik, mila esker, uste dut aliantza honekin ere danok aberasten garela.
Eta eskerrak gaurkoan baita ere, Donostiako udalari, Duñike hemen dago, toki zoragarri honetan aurkezpen hau egiteko aukera emateagatik. Gero eta gehiago gara gure herriko erakundeetan, Koldobikek esan dauen modun, ardura politikoa dugun emakumeak ezin daukatu horretan azken hamarkadetan aurrera pauso handiak eman direla, baina beti diogun bezala asko dago egiteko eta politikagintzan ere emakumeak benetako berdintasunean aritu ahal izatea da gure helburua. Politikaren mundua oraindik androzentrikoa da, hori ere ezin daukatu, eta honek ondorio asko ditu politikagintzan aritzen diren emakumeen egunerokoan. 2012 urtetik, Eudel eta Emakundek bultzatuta Virginia Woolf Basque Eskolan lanean gaude, eta lan honen garrantzia azpimarratu nahi dut gaurkoan. Basque Eskolaren helburuak baitira emakumeen lidergoa bultzatzea, emakumeak alduntzean heztea, emakumeek tokiko erakundeetan duten eragina indartzea, emakumei erakustea ez daudela bakarrik, eta politika egiteko beste modu bat dagoela azpimarratu. Eta guzti honekin gure herriko eta hirietako berdintasunean aurrera egiteko. Es un placer estar aquí rodeada de tantas mujeres municipales electas, muchas caras amigas, y por eso agradecer también la posibilidad de tener este espacio para compartir con todas vosotras. Quiero daros la bienvenida a todas las que habéis iniciado esta fase de responsabilidad política en diferentes municipios y ciudades de Guipúzcoa, que hoy os habéis acercado a esta jornada de acogida organizada por Basque Eskola. Como bien sabéis, el objetivo de Basque Eskola, la Escuela para Mujeres Electas Municipales de Euskadi, impulsada por Eudel y Emakunde, es consolidar una red entre las alcaldesas y concejalas vascas que refuerce el liderazgo de las mujeres en la política municipal y fortalezca las políticas de igualdad en la agenda común de todos los ayuntamientos vascos. Sabéis bien, porque lo vivís de cerca, que a pesar de que se han dado importantes avances, las estructuras y los espacios de poder siguen estando fundamentalmente pensados por y para los hombres. Son espacios androcéntricos, entre otras cosas porque este ha sido un espacio ocupado solo por hombres hasta hace no mucho tiempo. Vetado para las mujeres durante mucho tiempo, y esto provoca que las mujeres que acceden a este espacio encuentren en el ejercicio de sus tareas obstáculos añadidos a las dificultades propias de un cargo de responsabilidad como es el de alcaldesa o concejala de la localidad de cada una. Basque Eskola lo que pretende en los próximos años es seguir trabajando para cambiar esta situación, sobre todo a través de una herramienta, y esa herramienta es el empoderamiento de las mujeres. El empoderamiento es la herramienta fundamental a través de la cual se puede impulsar la participación sociopolítica de las mujeres, y una participación sociopolítica, como decía antes, que muestre que otra forma de hacer política es posible. Quiero además subrayar que Basque Eskola se convierte también en un ejemplo práctico de la sororidad, el hermanamiento entre nosotras, las mujeres políticas, para alcanzar esos objetivos comunes que nos unen a todas nosotras por encima de nuestras diferencias ideológicas, para avanzar en la construcción de unos pueblos y ciudades más igualitarios. Basque Eskola pretende consolidar también consolidarse como una red en la que las electas encuentren siempre un apoyo y un punto de encuentro para avanzar en su empoderamiento y en la consecución de una sociedad más justa e igualitaria. Os animo a todas a que os integréis en la escuela, que participéis. Sin duda es un gran espacio de oportunidad y de enriquecimiento personal y colectivo. Y lo digo con conocimiento de causa. Fui anteriormente 12 años concejala, después 6 años alcaldesa. Tuve ocasión de participar en la primera edición de Basque Eskola y os puedo asegurar que fue una experiencia y un proceso sumamente enriquecedor, y todavía hay aquí muchas amigas de aquel momento. Antes de terminar, quisiera hoy aprovechar y dar las gracias a todas esas electas que desde el momento en el que se puso en marcha la red, hace ya un par de años, estáis impulsando, empujando para que esto sea una realidad. Besterik ez, mila esker, eta ziur gaurko jardunaldia berazgarria izango dela.
zerikusia dutena, eta batez bere Baskezkolako estrategiari Donostiko zinegotzia eta Pilar Legarra Asteasuko alkatea. Duñik eta Pilar izan dira Baskeskola sareko talde motorearen kide aktiboak eta gurekin partekatzera datoz Baskezkolaren estrategia zen izan den eta batez ere zein izango da hemendik aurrera. Beste barik zuentzako. Mila eskerrukene, ongi etorri guztiei, kargo publiko zareten emakumeak, zinegotziak eta alkateak, eta mila eskerre etortzagaitik Virginia Woolf Baskeskola lusatutako deialdira. Eskerrik asko ere Izaskun-Landariari, emakundeko zuzendaria, eta eudelen izenean etorri zareten guztiei ere bai. Gure artean egotegatik eta baita ere ematen dezuen laguntza urte osoan. Leku hau Donostikoa pleno aretoa da, Donostiko udaletxekoa, eta bere garaian izan zen kasinoko dantza lekua, baino baita ere horrelako ekitaldiak egiten dugu, eta kasu honetan ere oso pozik gaude zuek ametsa ditelako. Espero dut gustoko saioa izatea eta baita ere praktikoa. Emakume politikoak gure aniztasuna kontuan eukita, kapaz izan behar gara elkarlana egiteko eta gizarteko mugazko gainditzeko, amesten dugun eta mereze dugun berdintasuna lortzeko. Baina hortarako beharrezkoa da emakumeek ere politika egitea, politikako kargoak ekitzea eta aldugunean politika egiteko moduak ere aldatzeko. Nei tokatzen zait, bai hontan, Baskezkolako estrategia 2019-2023ko legealdian zein izango da, eta labur kontatuko dizuet aspectos berdinak. El primero de los aspectos sería que en esta nueva legislatura pretendemos renovar la estrategia y redefinir las áreas de trabajo para liderar el proyecto hacia el futuro con energías renovadas y nuevas iniciativas e ideas. Honek esan nahi du, Baskezkolako proiektua beti dagoela irekia, ekarpena jasotzeko prest eta etorbiderako proiektua dela, kontuan ekita berdintasuneko sailan oraindik gauza asko daudela egiteko. El segundo aspecto sería que es una estrategia que parte de la experiencia acumulada desde 2012 para renovarse e ir creciendo con todas las aportaciones de quienes os queráis sumar a este proyecto. Kargo publikoak aldatzen joaten dira eta batez ere politikarien emakumeen kargoak, baina proiektu hau, Baskezkolako proiektua, aurreko emakumeen esperientzitaz beteta dago eta kargo berrien eskugarri ipintzen da beraiek ere ezagutu dezala, ekarpenak egiten jarraiketzeko eta aldaketak alaber danon artean lortzen ditugu. El tercer aspecto sería que queremos especialmente fortalecer las políticas de igualdad y su posicionamiento en la política municipal, incrementando y consolidando la incidencia social y política de las alcaldesas y concejalas por medio del proyecto de Virginia Woolf Baskeskola. El cuarto sería que queremos también visibilizar a las mujeres que participamos en la política local a través de las diversas iniciativas que vamos a plantear y lanzar desde Baskeskola y también participando en diferentes citas públicas dando a conocer esta iniciativa. Y el quinto aspecto sería que a la vez estamos también apostando por la formación interna de electas, que ha sido una piedra angular de Baskeskola desde sus inicios. Desde 2012 se han realizado diferentes talleres, tanto presenciales como online, sobre temas que van desde la comunicación política, con perspectiva de género, el liderazgo transformacional o el taller Pensar la política, donde abordamos entre todas el reto de la práctica de la política en una esfera aún marcada por discursos de liderazgos masculinos. Para esta renovación de la estrategia de Baskeskola planteamos el trabajo en torno a los siguientes objetivos. El primero sería la consolidación y el crecimiento de la red Baskeskola. Para ello es necesario cumplir con el segundo objetivo, que es que podáis participar nuevas electas, por lo que os acogeríamos encantadas a los que ya estamos trabajando. El tercero de los objetivos es continuar con los programas formativos y de sensibilización, que se irán organizando también y se irán dando a conocer. Y el cuarto es conseguir estas alianzas para de verdad tener incidencia política. Me detengo especialmente en este apartado para insistir en que Baskeskola aspira a convertirse en referente de incidencia política y empoderamiento, tanto individual como colectivo, para todas las mujeres electas de la Comunidad Autónoma Vasca y más allá en referente de buenas prácticas de gobernanza para la igualdad. Para ello es fundamental generar alianzas que nos sirvan de apoyo en nuestro trabajo político y en la implementación de políticas de igualdad.
Estas alianzas nos inspiran un sentimiento de conexión y pertenencia entre todas las mujeres electas de la comunidad autónoma vasca. Pero la potencia de estas alianzas se enriquece desde la visión diversa de la política, que corresponde con una visión de la diversidad política de las mujeres, lo cual no tiene que ser un obstáculo para construir juntas desde lo que nos une. Nuestro objetivo de visibilizar y socializar la red se constituye en dos niveles. Desde un nivel interno, dirigido hacia todas las electas del ámbito local, buscando llegar a todas las alcaldesas, concejalas, partidos políticos, y desde un nivel externo, dirigido hacia la población en general, poniendo en valor la importancia del trabajo de la red de mujeres políticas, visibilizando Basque Eskola a la ciudadanía en general y a los medios de comunicación en particular. Para todo esto, nuestras diferentes acciones, intervenciones públicas, la web, las redes sociales de Virginia Woolf Basque Eskola y nosotras mismas nos debemos convertir en altavoces de esta iniciativa para trasladarla de forma conjunta tanto a las electas, personal técnico, movimiento feminista y a la población en general. Virginia Woolf Basque Eskola es un instrumento al servicio de todas las electas con vocación de ser útil material y emocionalmente. Materialmente porque nos aporta conocimientos y experiencias que nos pueden ayudar y con los que podemos también seguir ayudando. Y emocionalmente porque además de ser mujeres políticas, somos personas que necesitamos sentir y hacer sentir que el futuro puede y debe ser mejorado para todas las que vengan por detrás. Eta besterik gabe, Pilar Legarrekin utziko dizuet astezuko alkatea. Bueno, arratsaldeon, ni hasiera batean mintzat esan behar detena da pozik nagola Donostin bilera huiteatik. Eta bati bat hainbeste hautetsi emakume hemen izateagatik. Basque Eskolan urtea daramat parte hartzen eta beti esan izan duetez, nire harridura Bizkaian juntatzegea Bilbon bilerak eta egiten dira, eta Bizkaitikan emakume pila bat inguratzea, eta Gipuzkoatik oso gutxi. Orduan, nahi lenguan elok esan zianean 59 emakumeek izena eman dute. Ze ondo. Eta nahiko nuke hurrengoan harridurarik ez izatea denok parte hartzen dugulako, zeren gure onerako dala uste dut, eta gaur lortzen dugun jakimina eta interesa piztea denon gain mintzat. Basque Eskola sarea, Basque Eskola sortu zen 2012 eta hemen esplikatu izu ez da, Eudel eta emakumen bultzadatikan sortu zen. Baina horren ondoren 2017 urte amaieran emakume alkateak eta emakume zinegotziak aurrera pauso bat eman izan nahi genuen, Virginia Woolf Basque Eskolaren indartze hori lortzeko eta bere funtzionamenduan da etorkizuneko estrategian lidergo hortan murgildu ginen. Ekimena hau 5 urte ondorengo ibilbide bada, hor frutuak eman ditu, egin dira hainbat tailer, jardunaldik eta elkartrukaketak hor parte hartu dugu eta horre bere frutua eman du. Hor sortu zen masa kritiko bat eta horren barne, Basque Eskolaren barne, bere emakumeak bere eguneroko jardunean identifikatu zituen talde horretan, ohizko jardunean egunero emakumeak ditugun oztopoak eta zailtasunak. Eta hoiei aurre egiteko erreminta berri batzuk sortu behar zirela, hori identifikatu zen eta horrekin lanean hasi ginen. Modu amankomunean zehaztu ziren helburu batzuk eta funtzionamendu modu batzuk, lanitun batzuk, planak eta ekimen konkretu batzuk ere. Gure lana 19-20 agendaren barne txertatua dago. Eta horren tetxi talde bat gera. Eta denon artean konfidantzako espazio bat eraiki nahi dugu. Esperientzia konpartitzeko eta toki politikoetan emakumeen jarduna errazteko. Elkar laguntza eta lan batuaren bidez emakume eta gizonezkoen berdintasuna gure herrietan errealitate bihurtzea da gure helburua. Hori da nik uste oinarrian dagona gure lanean.
Nola funtzionatzen dugu? Alderdi pixkat praktikoa ezagutzeko, ez? Eraikitze prozeso honen ondorioa izan zen bi taldetan eratzea. Lana egiteko modua izango zen, bi talde motore bat sortu zen eta horren paralelo talde kolaboratzaile bat edo talde laguntzaile bat. Talde motorea aukera politiko ezberdinetako emakume hautetsiak osatzen duen, bere misioa edo eginkizuna proiektua lideratzea da. Estrategiak eta ekimen amankomanatuak finkatuz eta konfiantza eta laguntza erlazio baten barne. Nik uste konzeptu hori konfiantzarena, espazio horretan konfiantza hitz egitea eta elkar laguntzea oso oinarrizkoa izan da. Eta honen ondoan dago talde laguntzailea edo kolaboratzailea. Proiektuan konprometituta eta Basque Eskolaren bultzadan paper aktibo bat izan duten emakume hautetsi orok osatzen dute. Eta talde hau garrantzitsuena da talde irekia dela. Irekia da eta edozein momentuan edozein emakume hautetxik sartu dezake eta lagundu dezake. Horretarako ez dakit fitxa bat banatu behar zuten izena emateko interesa izango bazenuteke, bete, entregatu eta sartu. Benetan merezi du. Web horritikan ere egin daiteke hori. Bi taldeen koordinatuta daude bi taldeak noski, eta hor Eudel eta Emakunderen asesoramendua dakago, eta idazkaritza tekniko bat ere badugu. Oso lagungarria da, bilerak antolatzeko, gai-zerrendak egiteko eta pixkat orden baten lana egiteko. 2018 eta 2019 hainbat bilera inditugu. Normalean, hilabetean behin hola juntatu izan du gea. Horietan, aukera izan dugu, praktika honak ezagutzeko, daude praktika honak hainbat udaletan, eta gure arteko aliantzak sortzeko. Pentsamentua eta ideia berrik sortzeko ere baliogarria izan da. Eta hor hainbat iritzi eta metodologia kontrastatzeko aukerare izan dugu. Azkenean da, elkarren artean bultzada bat ematea, laguntzea, helburuak lortzeko eta legitimitate bat lortu eta gure ahotsak entzun arazi. Garrantzitsua da hori ere bai. Orain arte, Basque Eskolaren barne 3 lan eremu izan ditu. Deitu genion denborak eta kontziliazioa. Beste bat lan eremua zen, hautetsi berriei harrera nola egin, ze behar dute. Eta bestaldea, duinekek hitz egin dizuena, inzidentzi politikoa. Hau dena ikusgarria izan behar du eta gizartean azaleratu behar dugu. Hemendikan aurrean, gu danoi tokatze zaigu, ze gai landu, ze lan eremu zehaztu eta etorkizunerako lanbide bide batzuk markatzea. Emakumeak gure ustez politika egiteko modu berri batzuk eraiki behar ditugu eta eraiki nahi ditugu. Zeren horrek onura ekarriko digu. Estrategia berrik erabiliz errealitatea aldatu behar dugu. Balore berria politika gintzan txertatu behar ditugu. Askotan gizonezkoen kopia hutsak izategera eta erreflexio bat egin behar dugu gaia hori buruz ez. Hau, nola egin dezakegu, instrumentu politiko berri batzuk ezagutu behar ditugu, ez? Baina hori bakarrikan ez da formakuntza behar dugu. Gure buruaren gain konfiantza handitzeko eta baita ere genero ikuspuntutikan udal politikatuko gaia ezberdinak ezagutzeko eta kontrolatzeko ere bai. Horrela formakuntza eremua oso beharrezkoa dira denontzako eta helburu ezberdinak izango lituzke. Batetikan
gu denon artean eta elkartzeko eremuk sortzea eta irekitzea oso garrantzitsua da. Eta bestetik, politika mundun jarraipena izateko emakumeak ditugun oztopoaz ere erreflexionatu behar dugu. Emakumea politikan sartzen gera, baina gero askok ez dugu jarraitzen. Eta hori ez da kasualidade bat, zerbaitegatik gertatzen da, eta honetaz hitz egin behar dugu. Nun daude oztopoak eta zer egin behar dugu noi denak gainditzeko. Horretarako, lehendabizi, Virginia Woolf bakeskola jabekuntza izeneko oinarrizko tailer bat eskainiko dugu. Eukenek aurkeztuko izue, agenda horren, 19 agenda horren barne. Hor barne ongo litzake formakuntzako oinarrizko materiala. Baina honekin soilik ez dugu genero eta berdintasuna konzeptuetan formakuntza eta ezagutza bakarrik, soilik helburu izan. Baita ere, bakeskola indartu egin behar dugu eta zabaldu egin behar dugu, eta hori gure esku dago. Formakuntza hau eskaini nahi da eskura. Eskualde ezberdinetara iritsi behar da, hurbildu egin behar da, eta hor egutegik eta ordutegi malgu batzukin eskaini behar da. Modu ezberdineretara eta bakoitzaren beharretara egokituz. Orduan, hemendikan zer, konbidatu inaiz ustegu parte hartzera, ezta, hainbat ere moetan. Orduan, pixkatola laburbiltzeko, konektatu eta ezagutu ezazue bakeskola. Hor daude, web horria, hiru webkoitza, virginiawoolbakeskola.eus, hor dakazue informazio pila bat, albisteak, eta horri izena ematen badezute, baita ere aldizkari digitala jasoko dezue, eta hor informazioa eskura eukiko zu hor ikusko itxuzu ikastaroa, ze tailerra dauden, sarearen lana, eta baita ere aukera dago bakoitzaren politika esperientziak elkartrukatzeko, bata besteen gandikan ikasteko ere balio dune gunea da. Eta gero zesanik ez, sare sozialak ez, mundu guztiak ezagutzen dituena, Facebook eta Twitterren bidez ere posible da. Garrantzitsua berdintasunean trebatu gaitezen denok. Bakoitza gure beharretara egokituko den formakuntza eskaintzeko prest dago bakeskola. Eta horretarako, pixkat bakoitzaren ibilbide politikoan baliogarriak izango diren mahai inguruak edo erreflexio lekuak edo tresna praktiko batzuk sustatu nahi ditugu. Sarea ezagutzeko topaketak ere antolatuko dira, hor iritzik eta proiektuak eta erreflexioak partekatzeko une gisa. Eta horri buruz informazioa idazkaritza teknikotikan jongo dira egunak eta datak eta gauzak konkretatzen. Posible da baita ere bide lagun izatea. Bide lagun izatea alde batetikan eta baita ere garrantzitsua utzi gaitezen laguntzen batak besteangatiken. Badago proiektu bat dela bakeskola bide lagun. Eta hau 2019an lehenengo aldiz jarriko da martxan, lehen esperientzia izango da. Zertan datza pixkat aholkularitza eta laguntza emateko programa bat izango da. Orduan, bide lagundia izan daitezke politika munduan, ibilbide bat egin dutenak eta asko daukatenak erakusteko eta beste batzuk ikasteko daukatena elkar trukatzeko modu bat izango. Orduan, posible da, hemendikan, batek bide lagun nahi izatea, eta beste batzuk aholkularitza horren beharra izatea, horren interesa dezuenak ere, informazio hor dakazue web gunean konsultatzeko.
Eta bestela, igual udalak, nire udala txikia da eta Donostikoa izugarria da eta arlo ezberdinak eta asko izango dira, baina hemen egongo da emakumeak esperientzia duten arlo diferenteetan, izan dezaten baita ere aditu, eksperta bat, partekatu, dakagun ezagutza eta lagungarria izango da berrientzako ere bai. Eta bestaldetik azkena eraiki, Bakeskola sarean parte hartu ezazue, zeren hor, alderdi ezberdinetako emakumeak gaude eta hori benetan aberasgarria izan da. Nik esperientziatik itzengo nuke eta alderdi ezberdinetako, toki ezberdinetako, udal handi txikitako emakumeak hor parte izatea, oso aberasgarria da, beti dakagu ikasteko eta baita ere erakusteko. Eta orduan, elkarren laguntzagatik aurrera pausoak eman genitzazke. Nik hemendikan animatze zaituztet benetan parte hartzera. Ez dakik gazteleraz egiteko beharra dagoen edo... ¿Hay alguien que no...? Vale, pues... berriro ez errepikatzeko para no ser un poco plasta y repetir todo, pues ya. Pero bueno, si hay alguna pregunta, eso, eskerrik asko. Mila esker denik eta Pilar, hirugarren maila osatuko dugu. Nagore eta June hementze, vale. Ni Nagore naiz. Ez da, parkatu, orain bai ez? Vale. Bueno, ni Nagore Basurto naiz, Errenteriako udaletxeko zinegotzi ohia eta gaur egun Bakeskola sareko kidea. Ezer baino lehen, nire paperakin hasi baino lehen, nire aurreko kide guztiek ere errepikatu dute, baino benetan animatzen zaituztet Bakeskolan parte hartzea. Ze, hau berez informazio saio batean edo kamuflatu dugu, baina gu eukene arrantza egitera gatoz, ez? Animatzen ziatela asko daukago oraindik egiteke eta, denon laguntza primeran etorriko zaigulako. Pilarrek aipatu du pixka bat, nola lan taldeetan eta antolatu gehan Bakeskola sarean, bai eta nik itzingo izuet pixka bat, harrera batzordean edo harrera talde horretan landu degun berez agenda hau ez zala hasiera batean ez zan zehazki agenda egin nahi genuna, baina bai ikusten genuen beharra Pilarrek ere aipatu duen bezala herramienta berriak behar genitula hautetxiek eta hortik pixka bat nola sortu dugu, ezta? Orduan, printzipioz, komisio lan talde honen ardura nagusiena zen emakume hautetxien akzesoa bermatzea nolabait, baina baita ere, eta Pilarrek ere aipatu du, permanentzia, zeren egia da, emakumezkoen pausua udalgintzan eta orokorrean motxa dela, ez dela gutxinez gizonen bezain luzea orokorrean. Orduan, hoi zergatik gertatzen den, eta ze oztopo eta ze zailtasun aurkitzen genituei buruz hausnarketa bat egin genuen, zeintzuk dira desberdintzen gaituzten egoerak edo udalgintzan, eta nolabait ulertzen genuen hautetxi berriei nahi geniela lagundu, esperientzia pixka bat edo bideari ekin genion aurreko hautetxi berriei lagundu bide hori egiten, ezta? Orduan, esan duten bezala, 2017an erramienta berri bat sortzea erabaki genuen. Bai, egia da aurretik bazegoela harrera manuala bat edo, eta oso ondo dagola, baina nagian ez zuen betetzen guk ikusten genituen utxune batzuk ez zituen betetzen, ezta? Orduan, pentsatu genuen hasiera batean,
manuala bat egitea, baina zerbait praktikoago izan zezala. Una guía de supervivencia, azkenian agenda honetan bilakatu dena. Importantea iruditzen zaite azpimarratzea, agenda hau gu hautetxien artean landu degula, gure ideiak edo gure ekarpenak egin ditugula, honeaino iritsi ahal izateko, eta espero dugu, pixka bat berandu gabiltza, ia azaroan gaude, baina espero dugu baliagarria izatea zuentzat. Gero eukene komentatuko digu pixka bat gehiago zertan datza, baina hemen aholku batzuk sartzen dira, gure zita batzuk ere aipatzen dira, eta esan bezala espero dugu baliagarria izatea. Gero eukenei sartuko da pixka bat zehaztapen gehiagotan. Gainea ikusiko zenuten, ez dakit biztazo bat eman diozuten edo, ikusi ditzazkezue gure zitak edo, hilabete ez hilabete. Ez denonak, ze asko gea, nahiz eta gehiago nahi izan oraindik, asko gea, eta batzuek aukeratu behar izan dira. Eta, agenda bezala pentsatu genuna, edo manuala izan behar zuen hasiera batean, hausnarketa aurrera egin ala iruditu zitzaigun etzala nahikoa, beste zerbait behar genula, gutxinez guk faltan botatzen genula beste zerbait. Eta hortik sortu zen, Pilarrek ere zerbait aipatu du, eta gero uste Irunek ere zehaztasun gehiago emango dizkigula, hortik atera zen Bidelagun egitaraua. Bidelagun mentoring programa bata, eta estatu mailan ez da ezagutzen. Lehenengoak izango gara froga hau egiten, beraz, kontutan izan denak ere proiektu piloto bat dela, mentoreak ere ez gehala horretan aritu orain arte, eta, pazientzia pixka bat, denon partetik, eta denon artean aurrera egiten dugu, eta ondo ateratzen den. Hau ez da, nahiz eta programa berri bat izan, ez da zerbait aloloko egin dana, lan asko egin du talde teknikoak batez ere, beste esperientzia batzuk bisitatuz. Adibidez, Virginia Gomez Sierra Meteko zuzendariarekin egon dira, edo Lorena Fernández Inspira Estimeko kidearekin ere bai. Berez, bi programa hauek enpresaritzan edo oinarritzen zian, ez zeuden zuzenduak politika agintzara, eta beraiek egin dituzte gure adaptazioak pixka bat guri ere baliagarria izateko. Eta gero beste programa batzuk ere begiratu dituzte, adibidez Portugaleko edo Noruegako Portugal edo Noruegan dauden programak, edo emakume Europarren lobiak estatu, euskaraz aterako orain, para las parlamentarias de la Unión Europea, bai? Orduan hori dana gero pixka bat gure erara ekarriz, hortik sortu da hau, eta hortik abiatuko gara Bidelagun programa berri honekin. Bukatzeko eta aukeneri emango diot orain hitza, pixka bat agenda aurkezteko, esan nahiko nuke, Pilarrek egin duen azalpenean, esan du pixka bat, gure papera esperta modura edo jolastea kokatzea dela, beraz, espertak ez gara, hankasartuko dugu, seguro pila bat, eta uste gure papera gehiago dela eta zuena ere izan behar dula ezagutza konpartitzea. Elkarren arteko ezagutza partekatze horrekin denak aberastuko gea, eta, espero dugu, oztopo batzuk gutxienez laguntzea gainditzen. Mila esker Nagore. Niri egokitzen zait orain agendari buruz apur bat luzeago mintzatzea, eta apur bat oneri testu ingurua ematean, bai. Lanketa hau, markatu, daukat ahotsa apur bat txarto. Lanketa hau, hasi zan apur bat Baske Eskola barruan egoazan zinegotzi eta alkate emakumeen keska batetik, eta pentsatuz, zelan egin diezaiokigu errezago sarrera bide hori eta egokitze bide hori lehen da biziko aldiz zinegotzi edo alkate bezala aritzen diren emakumei, ez? Esan dugu eta aipatu dugu jardunaldian zehar,
berez espazio hau udal politikagintza, seguruenik politikagintza orokorrean, baina ezagutzen duguna udal politikagintza denez, ez da oso espazio samurra emakumeentzako, seguruenik inorentzako, baina ematen du askotan egokitze prozesu horret latzagoak izaten direla emakumeentzako. Eta non apoiatu, nori laguntza eskatu horrelako kontuetan, denbora gehiago ematen dugu, edo ematen duzue, aurkitu arte zeintzuk izan daitezken apoioak, laguntzak eta barrekoak. Eta orduan, justo horri erreparatuz, Basque Eskolako batez ere manuala batzordea, horrela deitzen zion, harreraren inguruan hausnartzen zuen lantalde horrek, kezka horri aurre egiteko pentsatu zuten, zelan eskura emon eta zelan hurbil egin hasieran behar izan guzti horiek, hasierako kezkak, zalantzak eta kontu guzti horiek argitzeko tresnaren bat, ez? Ekarri dugu aurreko agintaldian atera genuen beste tresna bat, izan zala harrera liburua, harrera manuala edo eskuliburua izan zana, oso interesgarria, ideia zoragarriaz josita, baina behar bada eguneroko ekitaldietarako ezain lagungarria. Eta hortik etorri zan apur bat gure keska eta gure egitea. Idei asko egon ziren, Nagorek aipatu duen bezala, zelan ze itxura emon horreri, ze itxura edo ze formaz helarazi eskura eukitzeko. Eta agendaren ideia azkenengo partean egia esateko bihurtu zen garailea idei guztien artean. Eta agendak batzen zituen gainera simbolikoki ideia bi oso interesgarriak eta Basque Eskolako helburuekin bat zetozenak, ez? Gure helburua edo gure helburuetako bat bazan azkenean udal politikagintzan emakumeen agenda edo agenda feminista hori zertatzea baldin bazan, agendaren ideia oso polita iruditzen zitzaigun gauzatzeko edo eskuliburu honeri gorputza emateko, nonbait, ez? Eta aldi berean, nonbait agenda bat da, paperez digitala edo dena delakoan erabiltzen dugun tresna gure plangintzak eta nolabait epe baterako gure konpromisoak islatzeko. Eta hori ere oso ideia interesgarria iruditu zitzaigun honetarako. Beraz, azkenean itxura hau eman diogu, gainera kolore bizia ipini diogu eta feminismoa edo emakumeen borroka edo emakumeen mundua gogorarazten digun kolorea erantziz gainera, mahai gainean eukitzeko eta hori gogorarazpen bat izateko denbora guztian, ez? Eta horregaitik egin dugu horrela. Agenda hau 12 hilabetetan antolatuta dago, eskola agenda bat izango litzateke urrian hasi eta datorren urteko irailean amaitzen delako, eta saiatu dugu 12 hilabetetako antolakuntza horretan aprobetxatu nahi izan dugu 12 gai edo 12 gogoeta edo ikasgai edo eztabaidagai plazaratzeko edo zuekin konpartitzeko. Atal guztietan aurkituko dozue hilabeteari dagokion zinegotzi edo alkate baten aipamen edo zita bat, planteatzen dan gaiarekin lotu egiten dana eta inspiratzailea izan nahi dugu, ez? Hori da helburua. Baina aldi berean, inor ezagutzen ez duen edo gutariko guztiak ezagutzen dugu zen zinegotzietatik datozela eta ez behar bada emakume aipatu eta famatuen aldetik, ez? Hori ere alduntze bide bat da, ez? Norberaren hitzari balioa emotea eta halako tresna batean, agenda batean jasota egotea ere, ez? Hori da, edo horrek erakusten du neurrialde batean Basque Eskolaren espiritua zein da, edo filosofia zein da baita ere. Atal bakoitzean, gai bat garatzen da, orain mintzatuko naz gaiei buruz. Euskeraz eta gazteleraz ematen dira, hilabete bakoitzan aukera egin dugu batean euskeraz ematen da eta horrengoan gazteleraz.
aukera daukazue kasu guztietan webgunean beste hizkuntzan testu berdina aurkitzeko. Ez zarete gai edo ez badozue ondulortzen edo dena delakoagatik nahiago badozue beste hizkuntzan irakurtzea aukera dago. Eta webgunean ere zabaldu egingo dugu gaiak. Hau da, ez segurenik agendan destilatuta, txikituta, laburtu behar izan ditugu gai guztiak apur bat funtsezkoena jasotzeko, baina hainbat gauza interesgarri zabaltzeko eta sakontzeko kanpo gelditu zaizkigu. Orduan, horrei helarazteko bidea webgunea izango da horretarako. Informazioa batu dugu, kontzeptuak, eta batez ere zinegotzi eta alkatetatik datozen, gure zinegotzi eta alkatetatik datozen gomendioak, trikimailuak, saihesbideak batzutan gauzak errezago egiteko eta baliabideak non dagozen jakiteko batez ere. Erantzi dugu baita ere glosario bat, apur bat berdintasun kontuetan, feminismo kontuetan eta berdintasun politiketan edo genero politiketan maiz erabiltzen diren terminoak zuengana hurbiltzeko. Honen inguruan eztabaida luzea izan genuen, zeren matematikariek ere ados ez badire jartzen zeroaren definizioa behin betikoa den edo ez, gure gaietan are gutxiago. Hau da, hautatu ditugun kontzeptu askok oraindik ere eztabaidan daude. Ez dagoz esan nahi finkatuak eta mugiezinak. Hori jakinda ere, gure hautaketa egin dugu eta zuentzat errez edo irisgarriak izan daitezkeen kontzeptuak eta definizioak islatzen saiatu gara kasu honetan. Baina jabetzen gara amaigabeko eztabaidan dagozala eta definizioa aberazten eta aberazten dagoela etengabe. Bai akademikoki eta baita mugimendu sozialek ematen dizkioten bizi berriak hitzei, zentzu horretan. Horretaz segurenik denak dakizu. Edo nola ere, hor dagoz batzuk eta baliagarriak izatea espero dugu zentzu horretan. Gaiei dagokionez, hilabete bakoitzean, azaldu dizuet, zelan dagoen bat. Hasierako gaia, urrian agertzen da, eta Virginia Woolf Basque eskolari buruz hitz egiten digu, eta filosofiari buruz, eta zertan datza. Laguntza eta elkartasun sare bat bezala aurkezten da. Bigarren atalean, azaroan, azken hauteskundetako emakumeen partaidetza politikoari buruzko azterketa bat planteatzen digu, eta baita ere horren inguruan egon daitezken zenbait ondorio, baina baita galdera barriak. Zer jardunaldian zehar aipatu diren horietaiko batzuk badira, egotearekin ez da nahiko gauzak egiteko gai izateko, eta salto horretan zer dagoen edo zer galtzen da, edo zer berreskuratu daiteken, baina, oraindik ere, badagoz hor zer aztertu, zertan aldatu den udal politika gintza emakumeak dagozanetik, edo emakumeak gero eta gehiago dagozanetik, era desberdinan egiten da, era berdinan egiten da, hori eslatu egiten da gure udaletan, oraindik ez. Hainbat galdera hon daitezke hortik aurrerakoak, baina bentsat, hurbilketa xume bat egiteko, mapa edo argazkia zein dat jakiteko, eta apur bat hausnarketa prozesu hori edo bide hori hasteko. Abenduan, lehen urratsak eta lehen urratsei buruzko irizpideak eta gomendioak eskaintzen ditugu. Badakigu, gure agendan ere 3 hilabete pasatzen direla, aurreratu dezakezue behar izan ezkero, lehenago irakurri aldozue. Ordena, zuen kabuz gelditzen da, naiz eta agendan erabatean agertu, zuen behar izan araberan erabili, libre daukazue. Barkatu. Aholku horiek batez be aurretik egon diren zinegotzi eta alkateen esperientzita eskarmentutatik ateratzen dira eta nolabait hasierako denbora hori ondo aprobetxatu eta laburtzeko asmoarekin planteatzen dira. Urtarrilean denboraren erabileraz mintzatzen gara batez be eta
Zelan horrek baldintzatzen duen era desberdinean gizonen eta emakumeen partaidetza politikagintzan eta batez be udal bizitza politikoan. Jasotzen dira zenbait kontzeptu, zenbait eztabaida, baina baita ere zenbait gomendio eta zenbait irizpide nolabait udal barneko bizitza hori antolatzeko bide berriak egiteko, justu bizitzari edo bizitza desberdinei lekua egin ahal izateko, ez? Pertsonak daukagun bizitza desberdinei eta emakumeek bereziki edo askotan gehiago hartzen dituzten karga horiek bateratzeko asmotan edo bidean. Otsailean, hizkuntzaren erabilera exzessistari buruzko zenbait gako eta irizpide eskaintzen dira. Hau prozesu luzea da, norberaren burua eta hitz egiteko ohiturak aldatu behar direlako nunbaiten, gure pertzepzioaren araberan egokitu behar dugu, baina behintzat hasiera pauso batzuk emateko zenbait irizpide eskaintzen dira honetarako. Martxoan, lidergoa eta alduntzari buruz mintzatzen gara, eta kapitulo edo atal honetan eskaintzen dira zenbait gako eta zenbait baldintza norberaren lidergo baliabideak edo gaitasunak zeintzuk diren aztertzeko, eta batez be zenolako lidergoa garatu daiteke era ez autoritario batean, ez? Bueno, eztabaida dago ea lidergo maskulinoa eta femeninoa existitzen ote den edo ez, bueno, eztabaida dagoz, edo nola ere guk eskaintzen ditugun zenbait gakoen inguruan, bai planteatzen dena da askoz ere lidergo kolaboratibo edo alkarri laguntzeko sistema horretatik helduta. Bueno, hori da gure proposamena zentzu horretan. Apirilean, berdintasun sailari buruz, udal barruan berdintasun sailak duen papera eta lankidetza politiko eta teknikoaren ezinbesteko garrantzia eta elkarkidetza horren beharrean aritzen da gehien bat. Berdin dio azkenean norberak ze ardura duen udalaren barruan, berdin dio hirigintzan edo kontu hartzaile edo finantzia kontuetan aritzea, emakumentzako berdintasun saila beti da berezko espazio bat eta aliantziazko espazio bat, ez? Eta hortik bai gure eguneroko lanerako hainbat irizpide eredu eta baldintzak eskaini ditzakegu, baina batez ere, bueno, nonbait erreferentzi bezala eukitea oso lagungarria gertuko zaizue eta hortik planteatzen da. Maiatzean bigarren enfokea edo ikuspuntua, mainstreaming edo genero ikuspegiaren zeharkatzea udal politika guztietan, ez? Bestearen komplementarioa izanez, nonbait. Bueno, hor atal honetan eskainiko dira apur bat funtsezko planteamendua zein da, ulertzea eta zelan aurrera eraman daiteke, bueno, zenbait ideia garatuko dira agendan eta gero sakondu daitezke aipatu bezala webgunearen bitartez ere. Eta honen inguruan arituko gara beste baliabide batzuk erabiliz ere bai. Ekainean politikan komunikatzeaz aritzen gara eta norberaren edo emakumeen komunikazio estiloari buruz mintzatzen gara eta ikusten dugu edo planteatzen dira zeintzuk diren norberaren estiloaren eta batez be emakumezko edo ustez emakumezko komunikazio estilo horren ahuleziak eta indarrak baita ere, ez? Eta zelan gure mezuak helarazteko zeintzuk izan daitezke gakoak, zeintzuk izan daitezke proposamenak. Uztailean, feminismoari ekiten diegu oinarrizko kontzeptuak helarazteko eta nolabait gure berdintasun agendak zerikusi estua duen feminismoak, mugimendu soziala eta baita akademikoak eskaini dizkigun desberdintasun gizon eta emakumeen arteko, orokorrean gure gizartean dagozan desberdintasun edo desorekaren analizia eta zeintzuk dira jorratu behar diren edo helarazi behar diren gaiak. Abuztuan amaitzera goaz ja, hilabete bi baino ez dire gelditzen. Abuztuan emakumeen kontrako indarkeria aritzen gara eta, bueno,
zer gertatzen da, honen inguruan zeintzuk diren egoerak eta baldintzak eta zer dagoen egiteko gura udaletatik, eta ataltxu berezi bat eskaintzen diogu emakumeak politikagintzan sofritzen duten edo pairatu dezaketen indarkeria formei bai. Honen inguruan, ohartarazteko batez be, desiratzen duguna da inok ez sufritzea horrelako egorarik, baina errealitateak esaten digu badagoela orokorrean politikagintzan oso espazio lehiakorra da, gizon eta emakumentzako berdin, baina emakumentzako gordetzen dira, kakotxortean gordetzen dira indarkeria eragiteko forma berezi batzuk. Eta horren atzetik edo horren inguruan ohartaraztea oso garrantzitsua eta lagungarria izan daiteke guretzat ere. Azkenik, irailean, sororidadea, sareak eta itunak, emakumeen arteko itunak planteatzen da, eta hortik gure udalerrietatik eta gure saila barneko aliantzak abiapuntua izanik, gure udalerrian dagozan beste emakume eta emakume antolamendu desberdinekin zenolako harremanak ditzakegu, eta orokorrean munduan zehar dagozan emakume sare desberdinekin izan ditzakegun kontaktuak eta hitzarmenak mahaira ekarri eta horren inguruko hausnarketa bat planteatzen dizuegu. Guretzat, agendan planteatzen diren gai guzti hauek izango dira agintaldi honen hasierarako behintzat gure ikasgaiak, eztabaidagaiak eta ekintzagaiak. Hauek izango dira Basque Eskolatik planteatuko dizkizugun barkatu eztabaidagaiak prestakuntzak egiteko, maila desberdinetan eta horrela. Beste ikasketa eta estrategia neurri bat izango da, edo tresna bat oso garrantzitua da, eskuartean izan duzuen galdetegi edo formulario txiki horretan. Hor agertzen dira zenbait gai eta gehiago ere aipatu eta erantzi daitezke, eta baita ere zuen partaidetza bideratzeko modu desberdinak. Basque Eskolaren espirituan hasieratik eta gero eta gehiago ahalbidetu nahi dugu emakume hautetsi guztien parte hartzea maila eta modu desberdinetan. Ordan bakoitzari hobeto egokitzen zaion bidea eskaintzen dugu eta horrik hautaskoak daukazuez eta bat baino gehiago ere hautatu daiteke, sumatiboak izan daitezke, inolako arazo barik. Eta horrek emango digu eta elikatuko digu bai estrategiari begira zeintzuk izango diren gairik eta interesgarrienak zuentzat, zeintzuk izango diren lagungarrienak, edo zein gaietan nahi dazue eztabaidatu, hausnarketak sakondu eta abar eta bar. Orduan, mesedez eta oso mesedegarria izango da guretzat, formulario edo galdetegi txikitxo hori betetzen baduzue gaur eta eskuratzen badiguzue amaitzerakoan. Gauza bat oso erreza, baino batzutan oso komplikatua dena da, bertan uste dut eskatzen dizuegula zuekin kontaktatzeko helbide elektroniko bat. Zuzeneko helbide bat badaukagu askoz errezagoa da gure informazio guztia helaraztea. Bestela bide normala izaten da udaletxeko idazkaritzaren bitartez edo alkatetzaren bitartez. Eta hor, mila informazioaz batera hauek ailegatzen direnean batzutan oso zaila da bermatzea zuengana heltzea. Orduan, hori ere eskaintzen badiguzue, oso mesedegarria izango da bi aldetarako. Beste barik, nire aldetik, Irune Berasaluzeri pasatzen diote hitza oraingoan, gure mentore fitxaje barria. Ideia bategaz golitu naz, nagorek aipatu denaz, harrera batzorde hau, orain artean, harrera batzordea izan dena, igual agintaldi honetatik aurrera izango da, arrantza batzordea. Baliteke hor izatea, politikara emakume barriak erakartzeko, zer egin dezakegun, edo, ideia bategaz golitu naz, arrantza batzordea horrengoan. Bi esker. Arratsalde on guztioi, neukenek esan duen bezala, Irune Berasaluze naiz, mendaroarra, urte luzetan ere udalean
bai zinegotzi eta bai alkate moduan aritu izan naiz, 18 urte, bezki ez banabil. Eta, gaur egun Eusko Legebiltzarrean legebiltzarkide nauzue eta bide horretan, nire alderdian ere hainbat barne kargu izan ditut, baina politika munduan murgiltzeko aukera nire udaleko zinegotzi izateak eman zidan, eta hor hasi eta oraindik ere hemen nabil, eta Eukenek esan duen bezala, ez dakit fitxaje berria lan hauetarako, baina uste dut fitxaje berria izan daitekela, esperientzia pixkat edo behintzat mundu honetan ja urte batzuk daramatzetelako eta orduan bidelagun programa honetan, pixkat esperientzia horrek zerbaitetarako balio baldin badu, gure egitekoa izango da berriak zeratenok edo berriak diren hoiei laguntzea, eta laguntza hori eskaintzea ez liburuetan jasota dagoen zerrendatik abiatuta, baizik eta guk geuk bizi izan ditugun esperientzia horietatik, eta gure bidean topatu ditugu oztopo, zailtasun eta baita ere momentu honak zuekin partekatuz, eta pixkat mentoring programaren izatekoa pentsat, ni horrela ulertzen dut, ez? Nagorek esan duen bezala, pioneroak izango gara, politika gintzan ez delako inon abian jarri mentorein programa hau, egia da enpresa munduan, ikerkuntza munduan eta badaudela esperientziak, baina politika gintzan ez, eta, nik uste dut daukan balioa, nik jarriko nioke pertsonalizatua izango dela. Harreman zuzena izango dugulako, mentora izango geranok eta mentoratua izan nahi duen horrek bion arteko harreman pribatu bat izango da, eta guk erabakiko dugu harreman hori nolakoa izango dan, eta bakoitzak batek ze behar dituen eta besteak noraino lagundu dezaken, pixkat guk neurtuko dugu, eta uste dut balioa nik hor ikusten diotela bereziki ez. Zergatik mentoring programa hau emakume hautetxientzat, oraindik ere, naiz eta azken urteetan politikan emakumeok parte hartzea handiagoa izan, zenbakietan ezin dela ere neurtu berdintasun hori, edo zenbakietan neurtzen den berdintasun hori ez da nahikoa, ez? Orduan, beste modu bateko berdintasuna behar dugu, eta benetan politikan gabiltzan emakumeok ere lidergoa eta eragina bermatuko dituena, ez? Orduan ezinbestekoa da, eta gaur pixkat hori aurkeztera gatoz, ez? Laguntza, elkarrekiko laguntza hori, sareak izatea oso garrantzitsua da, eta nik uste dut emakume guztiok elkartzea baita ere gauza hauetaz jardutzeko baina pauso handi bat dela, ez? Ze bestela egia da gizonek orain arte antolatutako mundu batean murgildu gerala, ahal izan dugun bezala sartu gerala eta ibili gerala mundu horretan, eta guk emakumeo gure artean horrelako gogoeta, foroak eta sareak izatea eta honetan murgiltzea, ja hori bera ere nire ustetan oso pauso handia da, ez? Lehen esan dudana, pertsonalizatua izango da, elkarrizketan oinarrituko dana, konfiantzazko harreman bat sortzea da helburua, konfiantza horrek izan behar du garrantzia harreman horretan, eta hortik zerbait ona atera beharko litzake bai hautetsi berri horrentzat, eta nik uste dut baita ere mentora bezala arituko garen ontzat, ez? Bien artean adostuko dugu ekintza plana, urtebeterako 2 zatitan banatuko dana, helburuak ezarri beharko ditugu, eta lehen 6 hilabetekoan gutxienez izango ditugu 3 lan saio edo bilera, eta gero beste bigarren 6 hilabetekoan beste 2
beste bi aldiz behintzat elkartu beharko ginateke. Eta tartean, telefono bidez, mail bidez edo gure harremana mantenduko dugu, bakoitzak sentitzen ditu beharren arabera baita ere, ez? Nik uste dut lehen esan dugun bezala, izena ere aproposa dauka, ez? Bidelagun izenak, nik uste dana esaten dula, ez? Bide horretan batzuk laguntzeko gaude, besteak inolako lotxa gabe laguntza eskatu behar du eta altzaion neurrian lagundu egingo diogu, ez? Orduan, gu bolondres talde bat izango gea, guk alduguna egiteko asmo honenakin gure esperientziatik eta abiatuta, eta baita ere, bestaldean behar dugun talde hori ere, holaxe ez, borondatez sortuko den taldea, eta nik uste dut gu laguntzaile bezala azaltzen gara programa honetan, baina seguru nago alde biok izango dugula zer ikasia eta zer erakutsia prozesu honetan. Eta nik nire aldetik besterik ez, eskerrik asko danoi etorri izanagatik. Ikusgai daukazue orain pantailan agertzen ari diren emakume guzti horrek, izango dira gure mentore abentura sale ausartak oraingoan, lehenengoko saiakera egingo dutenak, eta Irunek eta Nagorek ere horretan parte hartzen dabe, ikusten duzuen bezala. Saiatu gara lurralde guztietako mentoreak izatea, hurbiltasunak ere errazten duelako laguntza edo bide laguntza lan hori, eta baita saiatu gara alderdi desberdinetakoak izatea baita ere, norberaren afinidadea dena delakoa errazteko baiten. 12 mentore fitxatu ditugu momentuz, baina esperantza dutkagu jardunaldien ondoren horren beste fitxatzea. Arrantza lanetan gabiltza, gauza guztietarako, baina honetarako ere bai. Gogotsu bazaudete, ez zaitezte kortatu eta aurrera egin horren beharra daukagu. Lantalde, mentore talde hau prestakuntzan aritu da eta idazkaritza teknikorik ere laguntza izan dabe honetarako, eta abantaila izango da ondoren datozenak furga bat eginda egongo dela eta hortik errezago izango dela hurrengo entzako. Animatu zaitezte benetan.